Eibarrek amaiera eman die egun bizi eta zirraragarriei. Hiriak bigarren errepublikaren aldarrikapenaren 85. urteurrena ospatzeko diseinatutako egitaragoak parte hartzea arrakastatsua izan du. Efemeride honekin, memoria demokratikoaren erreferentea izan da Eibar beste behin ere. Abiapuntua programaren unerik ospetsuena izan zen, Eibar Memoria Demokratikoaren lekua izendapen ofiziala alegia. Erakundeetako ordezkariak eta hiritarrak bildu ziren Untzaga plazan, hiriak askatasunarekin duen konpromisoa betirako aitortuko duen oroitzapen plaka desestaltzeko. Pablo Gustindui, gizarte eskubideen ministroa, izan zen ordezkaritza instituzional zabalaren buru. Fernando Martínez, Memoria Demokratikoaren estatuko idazkariak, Jon Iraola alkateak, Marisol Garmendia gobernuaren ordezkariak eta Arritxu Marañon, giza eskubideen sailburu ordeak parte hartu zuten ekitaldian ere. Hortik aurrera, Eibarren historia kalera atera zen, oroitua eta partekatua izateko 10 egunetan zehar. Analiziak eta hausnarketak bere lekua izan dute. Koliseo antzokia bete egin zen Cristina Almeida, Manuela Carmena eta Paka Saukillo adituak entzuteko. Errepublikaren garaiko aurrerapen sozialei eta emakumeen funtsezko rolari buruz eztabaidatu zuten. Ez zen hitzordu teoriko bakarra izan. Portalean, Enrique Pérez eta Ignacio Soria Eskuela de Benaiges elkarteko kideek Antonio Benaigesten hezkuntza proiektu berritzailean sakondu zuten, erregimen aldaketak Euskadiko herrietan izan zuen eragina aztertuz. Jesus Gutiérrez historialari eibartarrak gidatu zuen ekitaldia. Hirugarren hitzaldia Portalean egin zen. Patxi Juaristi, soziologo, hizkuntzalari eta EHUko irakasleak eskaini zuen bigarren errepublikaren eragina Euskal Herriko herrietan izenburupean. Jarduerak ez dira bakarrik akademikoak izan, kulturak eta ikuskizunak publikoarekin modu emozionalagoan konektatzeko balio izan dute. Irene Hernando aktore eibartarrak zuzendutako ahotsak antzeslanak, Koliseoan eta Untzaga plazan bertan eskaini zituen emanaldiak, dantza, musika eta dramaturgia uztartuz gure historiari ahotsa emateko. Altxorraren bila jarduera izan zen unerik dinamikoenetako bat eta familien erantzun handia izan zuen. Adin guztietako hiritarrek parte hartu zuten Errepublikaren aldarrikapenaren jatorrizko akta aurkitzeko erronkan, dokumentu historikoak herritarrei hurbiltzeko modu ludiko bat. Bere aldetik, Jesus Gutiérrez historialari eibartarraren gidaritzapean hiriko gune esanguratsuetara egindako bizitak bete egin ziren deialdi guztietan, agerian utziz eibartarrek gero eta interes handiago dutela 1931ko apirilean gure kaleetan gertatu zenaren xehetasunak ezagutzeko. 85. urteurren honek ez du soilik balio izan Errepublika bere udaletxeko balkoitik aldarrikatu zuen lehen hiria Eibar izan zela gogorarazteko. Batez ere, memoria oso bizirik dagoela erakusteko balio izan du. Hitzaldi, bisita eta ikuskizun bakoitzean izandako parte hartze handiak, bizikidetzaren eta demokraziaren balioak oraindik gure hiriaren motorra direla berretsi du. Eibarrek dagoeneko historia den programazioa osatu du, bere nortasuna eta askatasunaren sorlekua izatearen harrotasuna berretsiz.